Eta, bueno, idazle bezala hor ikusi dut, 3 liburuekin etorri zehala, ez dakit zenbat dazkasun idatzita. Dagoeneko batzuk, bai, hauekin... Zein ekarri dituzu adibidez, zein dia horiek? Ekarri ditut azkeneko 3 argitaratutakoak, diela zarrenetik berrienea hoien artean bekatua, iazko urrian argitaratu duena, izan zela nire lehenengo novela, laburra da, baino nire lehenengo novela, eta ondoren urtengo udaberrian argitaratutako beste biek, Zo, ipuin liburu bat da, nik orain arte normalian narrazioak idatzi izan ditut helduentzako, eta Zo estilo hortakoa da. Eta azkenekoa da Putzua, baitaren novelatxo bat dela, baino gazte literaturan edo kokatuko genukena. Nahiko, denbora gutxin atera dia 3, ez da, labetik. Kasualitatea ere izan da, denboran, hain denbora gutxian argitaratu izana, ez dia aldi berian idatzetako 3 liburu izan, bakarrikan batzutan argitaratzeko prozesuak luzatzen diela, arrazoi batengatik Baten askartu da, eta bestien luzatu da, eta elkartu india. Hoixe, gutxi gora bera, bai, gertatu da hoi ere. Eta Goiatz, bata bestiakin zer ikusi badaka, o guztiz desberdina dira, ez daka zer ikusi Bai, ez dute zer ikusiek beraien artean, ez dute ez tematika, bueno, akaso badute zer ikusia, idazlia berdina dela, hori, seguro. Hoi bai, eta, bueno, egia da nik asko idaztentela gaur eta hemen dikabiatuta, eta 3 kasuetan ala da, baina esango nuke hoi dela beraien artean duten antzekotasuna. Gero, bai, oso desberdinak dira beraien artean. Bai kontatzeko modua eta bai kontatzen dena. Bekatuan kontatzen dena da, bueno, barne bakarrizketa bada, protagonista bat eta bakarra du liburu horrek, Garazi izeneko pertsonaia bat. Bueno, krisi existentzial batian da ona, esanatu delako, berea ez den hoe batean, berea ez den bikote baten onduan, eta horrek pixka bat aitzaki horrek darama, pixka bere bizitza edo eta bere inguruneari begira jartzea, eta kuestionatza gauza asko, edo zalantza batzuk edo agertzea. Eta... Zuri gertatutako gauzak dira? Ez. Askotan uste izaten da idazliak beti gure autobiografiak idazten egiala, eta ez batzutan izaten du zerbait guretik ere, edo gure ingurutik ere, baina, bueno, ez da autobiografikoa. Eta gero, Zon kanpinetan gertatzen den historia gea, ordan oso, udagirokoa ere bai. Eta uste dut humore handikoa, kaso hortan. Guztitan hori da errepikatzen dena, kokapena, kanpinetan gertatzen den historioak diela. Gutitu bihago emesedez. Bale. Eta Putzuan berriz, kontatzen dena da, egun bakarrian gertatzen den histori bat da, eta protagonista da 13 urteko neska bat, Laure izenekoa, lehenengo aldiz, hilekoa jaisten zaiona, eta pixka bere bizipen hori kontatzen du, bere ikuspegitik eta inguruan ditunekiko harremanetik. Hori gertatuko zitzaizun? Hoi gertatu zian, hoi bai. Baino kontatzen dena ere ez da goiatzen lehenengo hilekoan. Zio, zer ikusi txikin bat eukiko, ez da? Bueno, gauza batzutan bai. Gauza batzutan bai.